Bosko mairu milioi euroko zorrarekin bizkaiko herri zorpetuena da urduña. Hay mucha deuda que no se puede, con ella. Bizkaiko foru aldundiak proposamen bat egin dio udalari, herriko bainu etxea saldu eta bi milioi terdi lortzea. Herriko eraikin ezagunena adena udalaren jabetzakoa da, baina enpresa pribatu batek kudeatzen du une honetan. Onerako de, badea, Hondo de agua, Guinda. Ritargue y Nacbaña, Bañu, Echea, Edo, Lengo, Aduana, Salcear, en contra daude. Ni hablar, eso es imposible poderlo vender. Es de los orduñeses. Es un monumento histórico para la ciudad. El balneario ha sido siempre de orduña y tiene que seguir siendo de orduña. Si empiezas vendiendo la aduana, acabarás vendiendo todo el pueblo. Herrian adostasunik ez dagoela eta udalak herri kontsulta bat egingo duz zer egin erabakitzeko. Herriak erabaki behar duz, zer egin behar den herria. Dena den kontsulta heldu aurretik herritarrak martxan jarri dira euren kabuz. 6 milionez de euros dividimos entre 4.100 ciudadanos, hacer una división y bien claro lo que cada uno tiene que aportar de su bolsillo. Udalak gaur aurkeztu dio aldundiari zorrari aurre egiteko bidera garritasun plana. Herri kontsultaren eta emango dituzten pauso guztien berri, astelenean emango dute komunikabideen aurrean.